Gaurkoan, lehen aipatu den bezala, Mikel Mutil dugu hemen, itsaslur bidaietako langilea, eta gainera aurten 25. urteurrena, ez da? Bai, hala da. Bai. Bueno, gainera orain udan, hau da epe indartsuna, ez, bidaientzat, eta zein da arrakasta gehien dituen bidaiak? Bai, arrakasta gehien duten bidaien mugak zaila da esatea, baina bueno, gehien bat igual Iruñetik irten diren hegaldien helmugak ditugu arrakastatsuenen bezala, eta aurten adibidez izan dira Tenerife, Lanzarote, Rusia, Norvegia ere, nahiko anitzak izan dira urten bidaien helmugak. Horrela ez du gogoratzen ere beste baten zehatzagoa, baina orokorrean horiek izan dira. Lana badago. Lana badago, bai. Krisia nabaritu da? Krisia nabaritu da, bai. Ezin da esan ez ez. Igual hemen Nafarroan nabaritu genuen pixka bat beranduago, baina bai, nabaritzen da, zalantzari gabe. Igual ez hainbeste bidaie erreserbei begira, baina bai nabaritu egin dugula gehien bat bidaien distantzia eta egun kopuruan. Jendea gero eta helmuga gertuagoak aukeratzen ditu, eta lehen igual 21 edo hilabete batez bidaiatzen zuten bidaiariak, orain aukeratzen dituzte 12-15 eguneko bidaiak. Eta bidaiatzeko modua ere aldatu egin da urteetan edo krisia dela eta? Bidaiatzeko modua aldatu egin da ere. Lehen esan duzun bezala aurten egiten dugu 25. urteurrena, eta 25 urte hauetan nabaritu dugu asko nola aldatuz joan den bidaiatzeko modua. Gogoratzen dut hasiera batean soilik nolabaiteko pakete itxiak saltzen zirela, eta bueno, justo horri aurre egiteko sortu zen gure agentzia, eta bidaiariari eskaini genion neurrirako bidaiak egitea. Hau da, bidaiaria etortzen zen eta berak nahi zuen bidaia proposatzen zigun eta guk aurrera eraman. Gaur egun hori da gehien saltzen dena. Guk 25 urte daramatzagu hortan, aldaketa hori ez dugu nabaritu, baina bueno, bai nabaritu dugula igual teknologia berrien sarrera. Gaur egungo gazteak oso trebeak dira teknologia berriekin. Sortu dira ere kostu basuko hegaldiak Europara begira batez ere, eta horrek sortu ditu aukerak norberak interneten bitartez bidai mota batzuk hartzeko, horrek dakartzan arriskuekin, baina bueno, gero beste bidai mota batzuk jendeak hartzen ditu bidai agentzietan. Gogoratu behar dugu, bidai agentziak horretarako gaudela, bidaiariei aholkuak emateko, eta hori da batez ere bezeroek eskertzen dutena. Lehen aipatu duzu aurten arrakasta handia izan dutela Kanaria Irlak adibidez, edo Errusia, baina orokorrean nafarrak nora joaten diran, nora erabakitzen dute bidaiatzea? Nafarrak udan batez ere eguzki bila joaten gara, hori egia da. Baina bai, aprobetxatzen dugula oso ongi lehen esan dudana Iruñetik jartzen dituzten hegaldi zuzenak. Hortaz, zuk esan duzun moduan, Irlak bai izan dutela arrakasta, baina aurten igual garestitu egin dira. Batez ere Europako bidaiariek ere etorri egin direlako, alde batetik Euskal Herriko kostara, beste alde Espainiako kostara, Irletara, eta bueno, Nafarrak ere ez gara oso desberdinak hortan, eta aprobetxatu egin dugu hemendik ditugun aukera horiek, eta nik uste gehiengo batek jo egin duela igual kostaldera, Espainiako kostaldera. Eta promozio bereziren bat izan duzue aurten edo normalean duzue? Promozio bereziak urtero dira, Iruñetik irten diren hegaldiak dira promozio bereziak, eta aurten batez ere esan daiteke
promozio moduan oso ona izan dela, hau da, alde batetik, Zelanda berrira joateko aukera autokarabanara batekin, hau da, hegaldia hartu eta bertan autokarabanaz mugitu, oso bidai aukera ona dela eta askatasuna eskaintzen duena, eta gero baita ere, Bartzelonatik irten diren hegaldi asko, ferriak ere, eta aukera nahiko onak dira. Eta horiek izango litzateke ere zure proposamenak? Proposamenak, asko dira proposamenak, egin daitezkenak. Nire proposamen bat izango litzateke hori, Zelanda berriarena, zalantzarik gabe. Gero oso ongi atera da ere Sri Lanka, igual bidai mota diferentea delako, zerbait pribatuagoa, txofer pribatu batekin, mugitzen zara toki batetik bestera, baina beti talde murriztuan edo bi pertsonetatik aurrera pribatuan egin daiteken bidai bat, eta eskitzen dituen aukerak oso onak. Zu bidaiatzeko aukerarik balduzu edo lan handia alda hau ez dakit? Badugu bai bidaiatzeko aukera. Igual goi denboraldian ez, hori imposible. Kontutan hartu behar da hori, guretzako apirilaren bukaeratik eta abuztua bitarte goi denboraldia dela eta hor ezin dugula bidaiatu. Baina, behin iraila sartzen garela, baditugu aukerak, bai, edozein pertsona bezala bidaiatzeko. Egia da lehen bagenituela aukera gehiago, bidaia agentzietan lan egiten genuen, bagenituen aukera gehiago bidaiatzeko eta hotelak eta bidai eragileek eskaintzen zituztela aukera gehiago, baina orain edozein bidaiari bezala baditugu gure aukera, baina goi denboralditik aparte. Ze zure kasuan adibidez, nahiago duzu bidaiatzea denbora librea duzunean edo ja gehiegi izan duzu bidaien kontu eta nahiago duzu hemen gelditzea, ez dakit? Hombre, bidaietan lan egiten dugunok egunero gaude bidaiak begiratzen, eskaintzen, helmuga desberdinak ezagutzen eta zaila da gero hemen geratu nahi izatea. Orduan, bai, badugu pizten zaigu bidaiatzeko grin hori bai. Eta zure kasuan ere, bidaiatu, imaginatzen dut asko bidaiatu izan duzula honetan lan egiten. Eta zer da gehien gustatu edo harritu zaizun lekua? Zein da? Gehien harritu nahuen lekua. Lekuaz aparte, gehien harritu nahuen bidaia izan da, adibidez duela nik uste 2 urte, egin zela Boixeko jaialdia, eta hemendik Euskal Herritik joan ginen 200 bat lagun Boixera, eta ikusgarria zen eta harrigarria ere nola Ameriketako Boixe bezalako herrialde batean ospatzen alden Euskaldunon jaialdi bat, eta hori harritu ninduen. Gero ere, badago Zambiarako bidai bat, hori ez dudala nik ezagutzen, baina bai, saldu dugula, safari modukoa, eta, orain arte, safariak egiten ziren beti Tanzania, Kenian eta horrelako herrialdetan, baina sartu da Zambia, igual ustiatu gabeko herrialde bat, eta bertan ezagutzen alden natura giroa eta guzti hori nahiko erakargarria da. Eta, politagoa da bidaiatzea horrelako toki batera, zeinetan natura sentiarazten alden, eta ez beste toki batzuk ustiatuagoak daudenak, eta jendez lepo, eta horrelako tokietan, animalekin kontaktua naturarekin da estuagoa. Eta Boixeren kasuan hori eskaintzen den zerbait da agentziatik, edo jaialdia zela eta zen urte horretako eskaintza berezia? Boixeren jaialdia ospatzen da 5 urtetan behin. Orduan, guk egin genuen agentzian izan zen, pakete desberdinak guk sortu, egin genituen 5 pakete desberdin,
eta alde batetik gure bezeroei eskaini eta bestalde ere gainontzeko bidai agentziei ere eskaini. Orduan, azkenean izan ginen, esan dizuan moduan, Euskal Herriko jende asko bidai mota hori erosi zuena eta aukera desberdinak baloratuz eta horiek aprobetxatuz 200 bat lagun, 200 edo 300 bat lagun joan ginen 2015 urtean Boixera. Ze hori euskal kulturarentzat ere garrantzitsua da. Bai, zalantzarik gabe. Euskal kultura badu asko eskaintzeko eta, gogoratu behar dugu gure arbasoak bere garaian Ameriketara jo egin zutela hartzai gisa eta hori ez da ahaztu behar. Orduan guk ere nahi duguna da egungo jendeari eskaini bere arbasoen bizimodua ezagutzeko aukera hori eta izan zen jende heldu asko joan zena Boixera lurralde horiek ezagutzera ere. Eta hemendik ere eskaintzen dituzue hemengo kultura ezagutzeko bidaiak edo eskaintzak, ez? Bai, noski. Bai, Euskal Herriak badu turismoari begira aukera asko eta guzti horiek ere nolabait gure bezeroi eskaini, baina aldi berean Espainiatik datorren bezeroari ere eskaini nahi diogu Euskal Herria ezagutzeko aukera hori. Hortaz, sortu genituen zenbait bidai mota Euskal Kostaldea ezagutzeko, Nafarroa ere, Nafarroako hegoaldea, Euskal Herria osoan. Oso interesgarria. Ze, mundu osoa da interesgarria hemengoa eta aipatu duzun guztia ere. Bai, askotan bidaien mundu honetan jo egiten dugu badirudi nolabait zenbat eta urrunago bidaiatu gero eta politagoa da, baina hemen bertan ere baditugu, igual ezagutzen ez ditugun oso toki ikusgarriak eta nola ez, historiaz beteta, kultura oso aberatsa eta ezagutu beharrekoak noski. Oraindik badago aukera zuekin erreserbak egiteko, ez? Bai, oraindik uztailan gaude eta, uda oso luzea da, gero eta luzeagoa gainera, begira, lehen, adibidez, bai, turismoa zela oso nolabait, udan, gero aste santuan eta neguan, bai, jendeak bidaiatzen zuela, baina gaur egun urte osoan zehar bidaiatzen dugu jendeak. Badago, enpresetan oporrak edonoiz hartzen aldituzun zenbaitetan, eta horri esker ere, hilabetero ateratzen dira bidaiak, are gehiago orain udan, baina garaiz gaude eta ez bakarrik udako denboraldirako baizik eta urte osoko bidaiak egin ahal izateko ere. Eta hori ere webgunearen bidez egin daiteke, ez? Bai, noski, lehen esan duguna internete eskaintzen dituela aukera asko, gure bidai agentziei ere eskaintzen dizkigu aukera berriak, eta, denok dauzkagu gure web orrialdeak, guk gainera sortu genuen duela 10 bat urte plataforma berri bat interneten bitartez bezeroek bidaia begiratzeko eta beraiek erreserbatu ahal izateko, eta hori edozein momentutan etxetik bertan egin daiteke, eta gure kasuan gainera baduzu bidaia agentziaren babes hori. Naiz eta zuk interneteko plataforma horretatik bidaiak hartu, baduzu bidaia agentziaren babesa. Itsaslur bidaiak. Itsaslur bidaiak, bai. Eskerrik asko, Mikel, eta begiratuko dugu, ze... Mila esker zuei. Zuen eskaintzak. Beste bat arte. Bai, eskerrik asko.